bigarren, gaur baietzen ditu lehen edo bigarren, gora eta gora beti Iker Uribarren, baietzen ditu gaur lehen eta bigarren. Nire kantakera ez ba normala, desafinatzen nauzue profesionala. Ta azken aben azten berehala, baina nik badakit zer dan zazpikatun finala. Gora eta gora Iker Uribarren. Gora beti Iker Uribarren. Geldituko naiz beti nire bigarren. Amen egongo gara Gabonetan aizu, Ke balortuko dugu egidazu kasu. Ta alba izateko plazerra du Ba justu nik horretan nahia badut duda. Ta bera telebistan agertzen alzaigu, Baita umekin berak badauka helburu. Agian izango da nire ligeren bat. Ez dut uste, ezkeba baina hartuko aintzat. Rubia la morena zer dugu babera, Berak aldatzen du bai bere orrazkera. pelukera onak orduan ditu Benoia asmatzeko heldua ordu da. ETB-n agertzen da, bera barikutan. Barikutan ez dakit baina ez desordutan. Antzestuta abestu kompleta gainera. Bai egia esan, hause badabil kopera. Zaina moztuko nituzke ez bazaitut hemen. Keba ez daua hortik baina zaiz. Baina hori da hemen. Zuri ezela pentsatzen nuen eta ni. Keba nire pertsonak ez dauka alurik. Zatia du orduan eta telebistan. Venga, fijatu zaitez ondo hurrengo pistan. Bueno, zer da bera esan ofizioz. Batzuetan mozorratu, hoi da bai paiazoz. Peluka beltza eta bigotea ditu. Bai, eta telebistan hainbat zirrikitu. Borrotxa. Porrotx dugu orduan abilit opera. Ba, behitu nahia ez da porrotzke bakera.
hementxe apurtu. Naiz eta milaka boto eduki gure altzoan. Naiz eta milaka boto eduki gure altzoan. Hauek ez dute balio, ez dauz konstituzioa. Zera bakitze eskubide, ta ze botatu beharra. Zera bakitze eskubide, ta ze botatu beharra. Hauteskunde egin beharko, zaie gerra nuklearra. Bosak da gero kezka bat, badaukanik barrenean. Bosak da gero kezka bat, badaukanik barrenean. Jarraituko alduten ba, Europar Batasunean. Euskaldunok arrazistak betidanik da onartu. Euskaldunok arrazistak betidanik da onartu. Logroñon baia bat jarri, ta herria independizatu. Zerrera baki pentsatzen, badaukagu orain lana. Zerrera baki pentsatzen, badaukagu orain lana. Esan izuen ba ona, zela Ibarretzen plana. Euskal Herria behar dugu, guztiok aurrera bultza. Euskal Herria behar dugu, guztiok aurrera bultza. Mai honetan eserita, egingo dugu iraultza. Urte luzetan ibiltzen gara, gure burua eraikitzen. Liburu eta manifestutan informazio aski biltzen. Baina hala ere, oraindik nik ez dakit ondo aditzen. Emakumeak berba egintanik ez badakit isiltzen. Egiten dudan guztiagatik ni ez naiz arrotzen. Ia 3 urte daroagunez, eguaztenetan batzen, doinu errima eta puntuak alikta ondoen lantzen. Oin finalera pasatu gara, eta aiartzagoena guatzen. Ontxe ohartu naz ni benetan zeirakasle ona